Herriko efemeride baten kontakizunetik abiatuta duela 50 urteko euskal kulturgintzaren argazki panoramiko ezin osatuago askaintzen du. Garaiko artea, bertsolaritza, Estok Amairu eta beste hainbat elementuren egoera gogora ekarriz. Azpimarratzekoa da gainera, Ricardo Arregik egindako hitzaldiaren transkripzioa, duen balio historiko zein izaera iraultzaileagatik. Horregatik bada, edukirik onenaren saria, Usurbilgo Noahua astekariak 2016ko maiatzean argitaratutako Udarregiren omenez gehigarri bereziaren zat da.